con mis caderas sube mi falda de sopetón. Eunon, Egunon, bai. ondo? Bai, ja Twitchen gaude, baina, Bale, hasi bale, maraka jo ditut. bale, ondo ikusi zaitut, bai. Earki, bueno, ondo, Ikusi. Luixo? Bai, Bale, hasingo gea ordun, bale? bai, sartu sintonia eta Ointxe? gaur Claude ezautuko dugu. Zoa zaintzen, zuaitzei gora begira, itxoiten. Ez ditu gauzak argi, are ilunak oraindik ere hori. Bueno, ez ditu gauzak garbi edo argi esaten du ibilbediren baso zain kantu honek. Ditu zainako dolore. Adimen artifizialaren kontuekin ere oso garbi ere ez dauzkagulako oraindik gauzak, ez da, Luixo? Kaixo, Luixo, sustatutik. Bai, sustatuko tartea hemen. Ez dakit argi ditugun edo ez, baina, bueno, tresna bat probatu dugu astean, ibili gara hemen adimen artifizialeko kontu desbainak probatzen, eta beste bat irten da, bazegoen lehendikan Claude du izena, baina orain mugikorretik aplikazio bezala ere erabili daiteke, eta orduan probatu genuen, eta euskeraz egiten du, ni baino beto, ia, edo igual ni baino beto, ez dakit. Osa, que merkatuan daun onenetako bat esan dezakegu, edo efikazenetako bat? Bai, bueno, ChatGPT-ren azkenengo bertsioak ere oso ondo egiten duela ikusi dugu, baina hemen, bueno, harrigarria da. Eta probatzera joango gara? Bai, oso ondo. Joango gara, partekatuko dut, a ber, Eta, Luixo, hau doakoa da? Bai, pantalla erakusten nahi naiz, eta esaten dit sistema Good Morning, Luis, erregistratu behar izan naiz, eta gero ordainpeko bertsio bat ere badauka. Baina bai mugikorrean edo bai web ingurunean, erabili daiteke doakoa, eta, bueno, gauza batzuetarako balio du. Testu bidezko analisia eta hola egiten du, eta bueno, pues doakoakin, ondo, baina gehiago nahi baduzu, ordainpekoa uste dut direla hilean 22 euro, 20 euro, holako zerbait artikuluan aipatu genuen. Bueno, orduan, Good Morning Luis, sistema inglesez dago, baina euskeraz esango diogu, kaixo, egunon, zer egun da gaur? Zer antzuten digun, kaixo egunon, zer egun da gaur, eta aski da, euskaraz galdetzea, euskaraz erantzun dezan, gaur, hilena 24 da, azkena. Egunoa, esatera, Euskal Herriko zein herri daude jaietan aste honetan, badakizu? Takit. A ber, zer entzuten digun? Improvisatzen nahi naiz, guztiz. Bai, hobeto. Ez dauka. Ez dauka, zoritxarraz ez dauka informaziorik, ez da? Eta esaten digu, Baiamako bestak, ustailaren amaiena guztien ez, bueno, takit. Gaur urtero errepikatzen diala bestak ez ditu kontuan hartu, edola, baina, bueno, beste aprobatxo bat... Bai, egia da, ziztu beten denbora asko itxoin gabe erantzuna ematen dula, Fijatzen bagara, asustatu artikulan ikusi dugu, eta orain bideo hemen ikustea, eta irratiz esatea ezinezkoa da, baina euskeraz oso ondo dago, Txukun, bai. Oso ondo dago, jaiak eta bestak, esaten dizu, Baionakoak, besteak. Bai. Merkatiboak ere bere tokian daude, seguru nago, eta oso txukun idazten du. Erakutsiko dizuet beste kontu bat, argazkiak ere zehartzen ditu. Orduan, partekatu dut txoriak.euseko orrialde bat, eta hemen ikusiko dugu argazki bat txorian, hau ere, lehen beste txori batekin egin dut proba, baina guztu honekin,
argazkia, eta gero mapa bere distribuzio mapa, ikusteagatik, Eta orduan, itzuldiko naiz, eta argazki hori kargatuko dio, txoriarena, eta esan... Kaskabeltz beltza kasu hontan, ez da? Entzule jakin ezaten ze txorikin egian proba egiten. Hori da, eta kargatuko diot, badoa, eta galdetuko diot, zein txori da hau, irudiarekin batera, kaskabeltz handia, bai. Ez, beltza irakurri duzu, baina kaskabeltz handia zan, parus nahi hor, eta deskribapena ere eman digu, buru beltza, masail zuri handiekin, bizkar berdeska, gorputz horia, batez ere bularraldean, bai, egoak eta izatzak risaskak. Eta txori polit eta bizkartu Euskal Herriko hegazti ohikoenetako bada, bai, hemen inguruan ere bizi da, gure lantegiaren inguruan ere ikustekoa da. Eta orain, kargatuko diot beste irudi bat, lehen bere edapen mapa ere bazeukan txoria.eu zen, eta a ver, mezuz kanpo geratu naiz. Ara, eta zergatik hori? Debaldekoa daukatelako. Bale, da, denbora muga bat eukiko du, ez da? Hori da. Bueno, onaino, zera, demostrazioa. Baina argi geratu zaio, lan txukun egiten dula, Eta, bueno, nahi nuena zan bere edapen mapa. Eta edapen mapa horretan, ikusiko zan, ze herrialdetan eta bizita, Europan, Asian, toki batzuetaraino eta iristen da, eta horrela, eta horixe nahi nuen erakutsi. Ze beste proba batzuk egin ditut, mapa batekin, eta baita ere grafiko bat, orain dela pare bat aste jardun genuen zure lankidearekin, Euskal Gazten informazio albistea kontsumitzeko iturak, eta hor grafiko batzuk eta zeuden, eta grafikoa kargatu eta irakurri dazu grafikoa, orduan. Grafiko bat kargatzen diozu eta irakurketa ematen dizu. Eta grafiko honetan ikusten dugu hau, eta irakurtzen ditu portzentaiak, zeak, eta deskribapen bat ematen dizu hitzez, grafikoa den ikusten dena, eta idazten du gainera, niretzat, kazetari izan nintzen, beste bizitza baten. Bale. Beste gizaldi baten ere bai. Ostra. Ohartarazpena hortik handoa. Idazten du oso ondo interneterako. Ze egiten ditu puntuz-puntuko buletak edo direnak. Eta horrek asko arintzen du eta errazten du irakurgarritasuna eta ulerpena pantalla bateko testuan. Ze txori hau da, hola, eta bizi da hemen, eta hemen. Horrela idazteko ohitura dauka Claude delakoak, eta horixe. Norberak proba dezala etxean alare, argi dau aurreratzen goazela, eta sekulako aurrerapenak dira hauek, baina... Bai, suntxipen eraino, ordezkatzen gaituzten eraino aurrerapen bat. Horregatik beldurgarria. Baina, kontua da, sistema super erraldoi hauek ez dute apropos euskara ere funtzionatu behar dugu. Hori itzaio inori okurritu Claude delako honetan Silicon Valleyn daukaten egoitzan, baina dakite euskeraz. Bai. Eta egiten dute. Eta azkenengo honek oso ondo. Hemen 3 galdera egin dizkiogu, eta lehen zenbat egin ditut ikusteko topea, beste 4 bat edo kargatuko nizkion, eta orduan, ez dakit, igual atzo arratsaldean ere ingo nituen, ez dakit, 24 orduan zenbateko topea dagoen, hor azalpen eta hor egongo da. Bueno, tarteka erabiltzeko moduan. Oso ondo. Bueno, eta adimen artifizialetik, jolastera goaz, geografia zalek direnantzat zuzendutako jolas bat, Luisjo? Bai, hala da. Bat baino gehiago dago. Baina bat dago, Jesus, ezaguna, azkenengo urteetan eta hola zabaldu dena, GeoGeser, geoasmatzailea delakoa,
Eta bere bertsio ezagurena ordainpekoa da. Baina badaude klon batzuk, eta deskubrituko dizuet bat, olako bat, City Gesher izena duena, Bai. eta jolastu ingo gara. Mhm. Zuk eta biok, aber zeinek Nik asko ez dizut onduko, nire geografia. zer ditzen, olatz, A eta ber, bueno, hori transmitituko diogu oso ondo. audientziari. Berrez, partekatuko dut berriz irudia, bueno, Bai, hemen daukagu albistea, bueno, pues hor bai. azalpen batzuk eta eman genituen, baina noa konektatzera. Mhm. Bueno, eta hemen da, irudi bat agertzen zaizu entzule jakin dezaten, eta irudi hori mapan kokatu behar duzu bere lekuan, ezta? Publizitatea jarri dut. Ah, Desagertu egin da. ara, Oi, oi, ara. joan dan astean funtzionatzen zuen jokoak Eta desagertu. orain ez. Desagertu egin da. Bueno, ez dakit, Bueno, ez dira, xola, alare entzulei aipatuko diegu, Luistxo, hemen dala, funtsen, argazki bat agertzen da, eta zuk mapan kokatu behar duzu argazki hori alik eta leku zehatzenen, ezta? Bai, hori da. Baina kontua da, sustatu eman dugun loturak ez duela funtzionatzen. Ez du funtzionatzen. Eta astelenean bat zebilen. Eta astelenetik ona, hau da, A ber, ridikulo zuzenean egitea, baina zuzenduko dugu. Alternatibaren bat bilatuko dugu eta zuzenduko dugu. ez Bueno, nahi ere zuten ez. ez estabil. Mhm. Ez dakit webgunea saldu duten, edo zer gertatu dan, edo sistema pirata xamar bat zan, edo Ja, igarri hartzan bideo bat nuntzan, eta euskalo bideoak nondik antzeto zen, eta bueno, ez ja. dakit kontua. Mhm. Bueno, pues hori ere genuen, eta Bai, eta gero baita ere, aipatu behar dugu, primeranen streaming plataforma hontan, zuzenekoak izango zuzenekok eskaintzen hasiko diela, bueno, edo hasi bai, diela, banau. joan den ostegunean eman zuen albistea, Bai. primeranek zuzenekoak emango zituela. Mhm. Aproba bat egin zuten, nintzen konektatu, dantza musika jaialdi bat, Bai. Dance Point izena duena, eta zenbait ekitaldi daude, Euskal Herrian eta kanpoan ere betzu, baina Euskal Herrikoak ematen du konektatuko diala streaming sistema honen bidez, eta, bueno, da nobedadetxo bat, streaming plataformetan gero eta gehiago ikusten dena, ez? Bai. Adibidez, Netflixek ere tarteka egin ditu ekitaldi batzuen emanaldiak, Mhm. HBO Max, orain deitzen dana Max bakarrik, absorbitu du adibidez, orain dela gutxi, aste honetan bertan, zera, esango dut, Eurosport plataforma, eta Bai. hor ikusten zian zuzeneko emanaldi guztiak, plataforma honen bidez ikusi daitezke orain. Hau da, streaming zerbitzu hauek, gero eta gehiago, Disney Plus, Netflix eta hauek, bi atal bezala dauzkate. Bata, artxiboa, ez? Katalogo handi hori, nobedadeekin, batutan atalez atal eta bestatzuan Netflixen bezala telesail osorik konektatzen dizute, baina gero eta gehiago ikusten dugu, zuzeneko emanaldiak daukan koska, ezta? Eta, proba bezala, uste dut, primeran euskarazko plataforma honek ere horretara jo nahi dula, eta interesgarria irutze zait, ze hor, badago nitxo bat, ez aukeran bakarrik katalogoan, baizik eta aukeran alternatiba desberdinen artean. Primeraneko streaming honetan gauza bat ikusi daiteke, baina HBO Max horretan, adibidez, gaur danik joko olimpikoetako uste dut emanaldi mordo bat ikusi daitezkela simultaneoki. Aukeratu dezakezu, inaugurazioa larun batean da, baina gaur futbol lehiaketa batzuk hasten dira, eta aukeratu dezakezu partidu hau ikusiko dut, arkularitzara, eta gero igeriketara, ezta? Eta orduan, aukera mordoa katalogoa, baina zuzenekoena, ez? Eta, bueno, pues hau ere, internetetik gaur egunean, eta horixe. Oso ondo, bueno, aipatu ditugun guzti hauek, sustatu.eusen bilatuko ditu gure entzulek,
zuzenketa bat egiteko ardurarekin ere bai, asteleneko Bai, artikulu bat zuzentzeko, bai. baina egingo dugu hori ere. Oso ondo. Ba, Luistxo, plazerra izan da ikasturte honetan hementxe sustatuko kolaborazioak izatea, gaur azken saioa, Bai, abuztua eta bihar Santiago egunez hasten denez, hori da, itzuliko gara. batzuntzat. Batzuentzat, ez? Horixe. Zure lankidea oporretan dago ja? Hemen ni bakarrik. Bai, gaixua. Baina tokatuko zaizu zuri ere, ez? Bai, etorriko da. Danoi tokatzen zaigu. Eta, Ederki bat, bueno, Luistxo. Ba, eskerrik asko, eta hurrengo ikasturten zuek nahi bali badezue behintzat, konbitea luzauta geratzen da. egina dago. Tratua, egina dago. Sinatuko Oso ditugu ondo. kontratuak, Hori da. bukatuko ditugu milioiak, Hori eta... da. eta bai. Ados. Ba, eskerrik asko, Eskerrik asko Denoi. denboraldian, ere, Bai. zure errotiko entzulei, eta Twitcheko ikuslei, ere. Oso ondo, ondo segiz. Gaina bueltan, agur. Aio.